soilik, ez dugu beste inor mendean hartu nahi, etorkizuna hautatu ez besterik. Hormak eta resiak ez ditu maite, elkarrekin bizi nahi dugu soilik, ez dugu beste inor mendean hartu nahi, etorkizuna hautatu ez besterik. Aldezak bidea gure esku dagota, milaka lagungoiez eskutik oratuta, jende zarian zua, herri libre batean, herri libre batean. Datu batzuk, ja parte hartze datuak 104ak Arrigorriagan botua emon dau, eta 13tik gora da Busturialdean ja gaurkoan botua emon da benak. Horrek esan nahi dau, momentu honetan 10tik gora gabizela. Eta lehenengo balorazioa egin behar dana da, esker onarena, herritar guztiei, guzti hau antolatzen aritu izan dira nahi, denbora luzean, eta baita be normaltasun osoz, gaurko egunean, euren botua ematen hurbiltzen ari dira nahi. Eta zelan ez, ondino, iluntzeko 8 irakarte aukerak daude, zabalik dauz, eta botua emotera deitzen dugu jende guztia. Bai eskoa, ez eskoa, ala zuriz botatzea. Baina gaurkoan, botua emateko eta demokraziak irabazteko beste egun badugu gure herrian.